Ergatiboaz arituko geha. Zer da ergatiboa? Batzutan jartzen dira ka horiek. Batzutan jarri, ez jarri, orain azalduko dugu. Zertarako balio dute? Batzutan esaldia ulertzeko. Adibidez, Mikel Jon hil du. Nork hil du nor? Baina nor da hiltzailea? Mikel bizirik al dago? Ala hil. Eta Jon bizirik ala hil da? Hori guztia argituko digu Ergatiboak! Jonek Mikel hil du. Bai, orain ulertzen da, Mikel hil dago eta Jon bizirik, baina hiltzailea da. Bai, Jonek hil du Mikel, bai. Aldiz, esaten baldin badugu, Jon Mikelek hil du, Mikel da hiltzailea. eta Jon hil da. Bai. Aditz transitiboetan erabiltzen da subjektua zein den adierazteko. Beraz, ondo egongo da Mikel etorri da, baina aldiz ergatiboa behar du Mikelek liburua ekarri du esaldiak. Nik jatorra naiz, baina nik liburu bat erosi dut. Zein da desberdintasuna? Desberdintasuna liburua da. Liburu hori objektu bat da, osagarri zuzena. Beraz, nik zerbait erosi dut. Izan daiteke kotxe bat, baloia, etxea, zuhaitza, lorea, ez importa. Horiek guztiak osagarri zuzenak dira. Eta horiek egiten dute aditza transitibo izatea, iragankor izatea. Edo, horregatik aditz iragankorrek beti dute objektu bat. Beraz, zerbait hori baldin badago, objektu zuzen hori baldin badago, ergatiboa jarri behar dugu. Eta horretarako aditzari begiratu behar diogu. Ikusi dut zerbait, ikusi dut zuhaitza, baloia, ikusi dut lorea, erosi dut etxea, erosi dut baloia, erosi dut kotxea, jandut tarta, jandut sagarra, usaitu dut lorea, usaitu dut kolonia, margotu dut etxea, margotu dut pareta, beti zerbait hoe behar dute aditzoiek. Osagarri zuzen hori behar dute aditzoiek. Nik kotxe bat dut, nik baloi bat dut, nik lore bat dut, nik etxe bat dut, nik zuhaitz bat dut. Esaldi horiek guztiak transitiboak dira. Beraz, sujetuak ka beharko du. Edo ergatiboaren marka hori, eta horri ere erreparatu beharko dio. Eta hemen datoz deklinabide markak. Beharrezkoak dira, gaizki ez jartzeko, marka horiek gaizki ez jartzeko, jakiteko ak, ek edo kak edo zer jarri behar den. Beraz, txingurriak goxokia jandu, txingurriek goxokia jandute, eta bi txingurrik goxokia jandute. Aldiz, lagunak goxokia jandu, lagunek goxokiak jandituzte, eta bi lagunek goxokiak jandituzte, esango dugu. Hemendik aurrera ondo erabiliko dugu ergatiboa.